nuestro candidato, el de todos, es José Javier Esparza, con un 61% de apoyo. Gaueko 9:00 pasa 2 ordu baino gehiagoz bilduta egon ondoren eman zuen Barcina presidenteak kontseilu politikoaren bozaren emaitza. Agradecer a este consejo político que me haya dado su confianza. Pozik Esparza kontseiluak emandako babesarekin eta pozik Barcina ere. Ez usterik gabe kontseilu politikoak Barcinaren lerroa kontrolatutako organuak hautagai hoberena aukeratu duelako. El candidato de UPN, el mejor. Alberto Catalán kanpo geratu da berriro, kontseiluaren 49%ko babesa jasota ez zuten hautatu. Jose Javier Esparzaren hautagaitza Alberto Catalanen hautagaitzari gailendu zaio, beraz Esparza izanen da UPNren zerrenda buru datozen hauteskundetan. Hautagaia aukeratuta, Barcinak dei egin die alderdikideei, zatiketa alde batera utzita Esparzarekin bat egin dezaten hemendik aurrera. Eta UPNren familiari gaur aurkeztuko diote ofizialki Esparzaren hautagaitza. 4.000 alderdikide elkartu dira Tuteran, hantxe ospatzen ari dira UPNren eguna. Gracias a todos, ya hemos hablado mucho en